entrando por la tercera al cuarto, entrando por las ventanas. Bueno, egunotan zuzeneko jarraipena egiten ari altzaizkio eta ratzaio kontuari eta mitka momentu oro jakin egin dut nola zegoen kontua eta nola kudeatzen ari ginen erakunde desberdin, bai udala bera, bai mankomunitatea, bai Bizkaiko Foru Aldundia eta baita Eusko Jaurlaritza. Eta nik uste dut azpimarratu beharrekoa lehenengo hori dela erakundeen arteko koordinazioa, aipatutako erakunde guztien arteko koordinazioa, baina batez ere txalotuz kaltetutako pertsonen jarrera zein izan den. Azken batean kaltetutakoek dira bere bizitza eragindua ikusi egiten dutenak. Eta oso erantzukizun handiz jokatu egin dutela ikusi egin dugu, zorionez ez da pertsonalki minik izan, eta horrek nolabait lagundu egiten dut, baina bai, pertsonen bizitza, kaltetutako pertsone eta familien bizitza berrantolatu egin beharrekoa dela momentu honetan, eta horretan ari gara, erakunde ezberdinok, koordinazio lanetan. Eta hortik aurrera, ba, luzerako izango den kontua izan daitekelarik, bueno, bada, hemen eskubete lan daukagula. Azken batean, herriaren elkartasuna ere azpimarratzeko da. Ez bakarrik kaltetutakoen senitartekoek edo familiek edo ezagunek bere laguntza eskaini egin dutela, baita herritarrek osotasunean eskaini egin duten laguntza eskertu, eta horren aldarrikapena egingo dugu Jaurlaritza bezala. Azken batean, momentu honetan ja bada kaltetutakoek etxe bizitzetan kokatu egin behar izatekoa, eta luzerako baldin bada guk Jaurlaritza bezala, bai gizarte zerbitzu guztiekin batera elkarlanean aleina egingo dugu Alokabideren bulego bat hemen jartzen, eta gonbitea egiten diegu herritarrei, ez bakarriko Ondarruko herritarrei, baizik eta inguruko herrietako herritarrei ere bizigune programa kontutan har dezatela, eta balitz etxe bizitzarik aukeran dutela utzi egin ahal izateko moduan eskertu egingo genukela. Hemen izango den biztanleriaren behar izan aluzerako izan daitekelakoan eta erantzun egoki bat dena dutzeko harremana izan dira, nik uste dut lehen izan dut dana. Txalogarria dela, azpimarra garria dela beraiek izan duten jarrera. Azken batean, lehenengo momentu batean, horrako gertakari batek zezugun bilotan mugimendu egiten duen pertsona eta familia kontutan hartuz, olako erantzuna izan duten beraiek ere erantzuntizun oso zurtatuz. Beraz horrek, bueno, erakutsi egiten du badagoela herri honetan elkar lanerako historia bat eta elkar lanerako erantzuntizunez egin beharreko elkar lanerako gogo bat. Aziz, kaltetutako. Gauzak eta ateratzeko, nola dago egoera merkatarien ikuspuntutik? Merkatarien ikuspuntutik gaur bertan atera dute bereien merkantzia zati bat, batzuk atera dute, baina horrek esan nahi duena da gaur atera dute kopuru bat, baina emetik aurrera ere izango dutela nola bait duteko eta jarraitzeko ateratzen. Beti eta beti ere, ba, geologuek eta esaten duten momentua aprobetsatuta sartzeko. Hori da, lehio batzuk irekitzen dira naturak ateratzen dut, mendiaren mugimendua permititzen duen bentara horiek aprobetsatuaz, momentu batetik bestera momentu aldatu egiten dira eta egoerak ere bai mendiarenak, eta horiek aprobetsatuta lokaletan sartu, masenetan sartu, eta beraien produktuak atera, eta berrekokakuntat dituzten salmenta tokietara eramatu. Protokolo bat markatu zen, eta bueno, egon ginen gure bertan hori, ba, txekeoa egiten zein sartze zen, da zein egiten genituen, ba, bi etxe bizitza sartu alzinenean, ba, bi pertsona etxeko eta ordu berdiz. Normala denez, ba, urritasun apur bat, eta gau, joan ziren behan etxetara, gauzak atera behar zuten, da, bueno, gozun urritasun bat, ba, bueno, horrek horrean oso ondo joan ziren dena.
momentu hortaz aparte, beraiek bai den dakien, bai bizilagune badakite oso luzerako doa lakuntua. Horrek zer egin du bere beraik, eta sumatu zen duen, hori jakintzuten ean. Bueno, hasiera batean kezka zuten, atera zirenean, batzuk uste zuten igual egun birako izango zela, da hori atera zuten gauza batzu. Horren eskaria zen, ja posible zuten gauza gehiago ateratzea. Horren atzo, ja, atera zutenan gauza, bai, kontenentzia gehiago, bai, bizkat lasaitasun hori erartu dute. Horain bai egin behar dela, bigarren paseak, aurruzirako abadoa, hori behar kokatu behar ditugu familiar horiek. Gainerako herritarrekin arro ez da, horretan? Oso arro, herritarrekin denekin. Lurraren egoera momentu honetan zein den badakizuten, mendiaren egoera? Gainer hori, geologak hor dabiltza tope, egun guztian eta gainerin izkutu. Animo, eskerrik asko.